Kaixo, Antonio Casado Darrotxa naiz, poemak noizean behin idazten dituen unibertsitate irakasle bat. Euskaraz poemak idazten ditut, forma tradizionaletan, batzuetan, forma berriak ere gustuko dut. Gustuko dut esperimentatzea, hizkuntzarekin jolastea pixkat. Bueno, batzuetan entretenimendu hutsa, ez nuke inor aspertu nahi, eta, bueno, ondo bidean, gauzak ondo eginda, bere bizitza ere nireaz gain islatzen duen zerbait. Esperientzia bat komunean daukaguna islatzea. Behar bada, agian irakurtzeko denbora gutxi duen pertsona bat irudikatzen dut, agian garraio publikoetan idazten duena, edo sare sozialetan, irakurtzeaz gain 11 gauza egiteke dituelako. Agian denbora gutxirekin eta bateria gutxi duen e-book batian. Bueno, badaude soneto garaikideak, Carlos Nirazazorok ere adibidez oso ederrak egiten ditu, baina forma finko batek noizean behin laguntza ematen du, makulu gisa. Eta bihur daiteke oso adiktiboa den joku bat. Behin hasita haikuekin edo soneto formarekin oso zaila da gelditzen. Beraz, 2016an nolabaiteko soneto sukarrak harrapatu nindun, ez dakit agian Shakespearen urtea ere zelako, eta 40 edo 50 idatzi nituen urte horretan. Egunkari poetiko bat bailitzan. Nik dakidala beti txikitatik idatzi izan dut, baina euskaraz idazteko hautua nire euskalduntze prozesuarekin sortu zen. Beraz, 17 urte daramatzat euskaraz idazten. Bai, eta batez ere literatura idaztea, ze beste hizkuntza batzuk noski erabiltzen ditut, baina erdara lan kontuekin lotzen dut. Euskara aldiz niretzat lotu izan dut nahita familiarekin, plazerrarekin, kontu garaikidekin, kulturarekin, aisialdekin. Bueno, idazlea naiz irakurtzen dudalako, beraz ez dut beti idazten, baina beti bai irakurtzen dut, eta askotan imitazioagatik hasten da idazle baten ibilbidea, ezta. Maisu bakar bat ezingo nuke aipatu, agian bikote bat, Billy Collins, poeta estatu batuetarra, eta Wisława Szymborska. Biek badute zerbait oso asko estimatzen dudana, ironia, humorea, arintasuna, eta aldi berean azalen azpitik dagoen sakontasun bat. Beti daramat alboan kuadernotxo bat, han lehenengo zirriborroak egiten ditut, eta aldudanean, normalean asteburutan eta oporretan garbira pasatzen ditut ohar horiek ordenagailu batean. Gehien kostatzen zaidana da erabakitzea poema bat prest dagoen ala ez. Errebisioa importantea da niretzat, eta saiatzen naiz behar dituen bueltak ematen poema bati,
baina batzuetan pasatu egiten zara eta eskuen artean desegin egiten da poema, ezta? Heldutasun puntu hori aurkitzea zaila da niretzat, bai. Eta gehien asetzen nauena irakurlearen erantzuna. Edo nola izan da ere, ikustea e-bookaren beste aldean norbait topatu duzu edo topatu zaitu, eta asko ikasi dut irakurlearen oihartzun hori jasotzean. Denetatik, nire poemak oso anitzak dira eta konturatu naiz, poema bat zaila dela jende guztiari poema bat, bakar bat gustatzea. Horregatik agian saiatzen naiz poema anitz egiten, mota askotakoak, estilo ezberdinetakoak, ahalik eta jende gehien erakartzeko asmoz. Modu askotan iristen gara poemara, ezta? Nire kasuan belarri kontua izaten da, zerbait esaldi bat entzuten duzunean, edo hitz batekin geratzen zara iltzatuta, edo garraio publikoetan zaudela harrapatu duzun hitz bat edo soinu bat. Noski liburuak edo museoak ere aitzakia ematen didate poema bat abiarazteko. Nahiko nuke, baina badakizu hori ez da batere erraza izaten eta propio bilatzen duzunean askotan umoreak ihes egiten du leihotik. Baina batez ere poesian estimatzen dut umorea, zeren poesiako gaiak askotan astun xamarrak izaten dira, pisutsuak, bizitza, modioa, heriotza eta bar. Eta bestalde poesiak badu jende askorengan aurre iritzi bat, prebentzio bat. Orduan umoreak balio dit nolabait irakurlearen defentsak jeisteko, erlajatzeko. Orain txamponak. Unibertsitatean lan egiten dut, unibertsitatean gaude, niri irakurtzeak dena eman dit. Eta, nolabait esan nezake irakurri dudan guztiaren epilogoa edo ondorioa naizela. Literatura garaikidea dut maite batez ere, eta azkenen liburuen artean asko gustatu zait Ricardo Arregi Díaz de Herediaren Bitan esan beharra. Izenburu hau Billy Collins, aipatu dudan Billy Collins poetatik dator, eta izenburuak berak poesiaren definizio bat ematen digu. Poesia da bitan esan behar den hori. Eta Ricardo Arregi da poeta handi bat, oso liburu anitza, heldua, guztiz gomendagarria. Liburuan sonetoetaz aparte badago beste poema bat, oso berezia, forma tradizional batean idatzita ez dagoena, baina orain irakurriko dut B letrako sonetoa, zeren 26 soneto dira, eta bakoitza dago lotuta alfabetoko letra batekin. Hau da, B. Berandu iritsi zaren hitzorduak, zure ezinbesteko perfekzio ezak, zure nagiak kentzeko perezak, zeharkatutako pasamortuak. Nekatu dituzun aireportuak, dokumentu, zerbitzu eta zerbezak, dantzak, mesfidantzak, mezuak, mezak, beste hainbesteko paper galduak. Zure ondoan igarotzen dira, kea eta errautsak atzean utzita, errepidetako autoak nola. Ez galdu arreta,
Ez galdu ikusmira. Bizitzarekin da hurrengo zita. Bizitza soilik da zure eskola.